Eta azken geralekua Araba Euskaraz izango da. Bertsolari ezagunak elkartu dira La Pobla de la Barkako upategi batean Arabako ikastolen egunari babesa emateko. Maia lentan eretzat etzen aski dosi, gaur azita amaitu mugan bizi-bizi. Horixe da, aurtengo leloa. Mugan bizi-bizi, Euskararen alde alegin berezi egiten delako La Pobla inguruan. Euskal Herriko bertsolari honenak izan dira ekimen honetan. Egun handia berriz, ekainaren 15an izango da, Asa ikastola kantolatuta.